garrantzitsua da gaur ona etortzea, lelo bakarra dago, oso lelo esplizitoa eta argilla, giza eskubideak, konponbidea bakea, euskal presoak, euskal herrira. Nik uste dut hori dela bihotzean eta buruan izan beharko genduke mezua gaur egun, ez? Horra egun puntuala, baina ez da helmuga. Gaur da beste marka bat bidean, ez beste urrats bat, zeren hemendik aurrera zarek hemendik gutxira aurkeztuko du berak proposatzen dinamika iraunkorra, erreibindikazio hau bizirik mantentzeko egun hauetan zehar eta hilabete hauetan zehar eta egunerokotasunean presoak Euskal Herrira ekarri arte. Eskertu nahi genieke, gaur egun gaur gurekin dauden 500 bat laguntzaileei, baita ere gurekin indar politiko eta sozialak, gurekin egun hauetan ibili direnei, atxikimendua eman dutenei, baita haien militantzia askatasun osoz eman dioten etortzeko ala ez etortzeko, nahiko genduke etortzeko, jake aukera dagoen etortzea. Eta bueno, pues gurekin gaur hemen ez daudenak agian konturatuko direla hemen herri mugimendu bat potente bat dagoela, herri eskaera zilegia dagoela eta denon artean denok beharrezkoa gara konponbidea emateko. Guretzako izugarriko zama bat, er distantzia gaitik eta kostua gaitik bakarrik, baizik eta hain urrun eukitea gure familiara, nire kasuan Frantzian dago, Baponomeko espetxean alaitzara mendik, emetik 1.000 kilometrotara, eta horre supusatzen duen zama osoa, bireia kantolatzea, bidai horrek zer suposatzen duen, desgaste psikologiko guztia, zeure bizitza horren inguruan darabil. Are gehiago, dispersioak indarrean igoia 27 urte dituzten urte guztionetan, geuriak ere egiten ditugu beste guraso eta familiar batzuen ardurak eta kezkak ere, batik bat, preso dauden gaixoen egoerak, beraien adina gaitik edo osasun egoera gaitik seme alaba edo nebarre ikustera joan ezin diren joanatek familiarrak izugarrizko degazte psikologikoa deuka. Espainiako gobernuko politikak urratzen du legalitate printzipioa. Zer esan nahi du horrek? Gobernuak bere politika penitenziara aurrera eramateko baimenduta egon behar da lege baten bitartez. Lege batek esaten ez badu edo baimentzen ez badu politika hori aurrera eramatea, orduan politika ilegala da. Kasu horretan, nik ez dut topatzen artikulurik nun gobernuak egiten duena egin dezakela. Hori da aurreko puntua, lehenengo puntua. Bigarren puntua izango litzateke, hau. Hiritarrek, dekogu guztiek, eskubide batzuk, eta giza eskubide, Europako giza eskubideen itunak, errekonozitzen dituzten eskubidea. Horien artean dau, derecho a la vida, o la intimidad y la vida familiar, deitutakoa. Eskubide horren arabera, preso euskaldunek eskubidea daukate bere etxe ondoko kartzeletan kartzel zigorra betetzeko.